Goin bertan plaza bera atontzen gabiz, eta bai boluntaixo banatzen. Ni neu, hemen plazan egongo naz, ze apur bat arueten apur bat komunikazioa gudanon artean eta bat beharrezkoa da. Eta gero elementu ezberdinak prestatzen eta koordinatzen be, beste pertsona bat egongo da, behintzat 2 edo 3 hemen egongo gare. Eta ja lasterkarixak helduko dira, así que dorsalak be bai, ja dana dorsalak eta hartzeko. Eta ez, egoldixak oin bertan geratu da, así que a ver suertia dagoen alde hortatik. Egunon. Hor hirugarrena. Bai. Ze itxura hartzen aurtengoa? Bueno, aurtengoan beste handicap bat dago, dala eguraldixa. Bagerekin 3 urtetan zaila izango zala aurreko urtetako eguraldixa eukitzea. Baina, bueno, beste erronka bat, ez? Antolakuntza aldetik oso ondo maneja bare aurten, eta eguraldixan handicap hori, bueno, aber nola solventatzen dugun, ez? Dan agertu, gu izango gare pizka bat hemengo animazioa eta jartzeko ardurekiko dugunak, bai hasieran eta gero helmugan, bereziki helmugan, eta gero sari banaketa ekitaldia eta gainerako gana. Gure ardura izango da, arteman moduan gaurko irudisa grabatzea, bai Goienarekin kolaborazioan, nolabait Armaiatik saio berezi hortarako edukiak eta bideoak grabatzea, eta aldi berien gaur bertan sasi zuzenien eta zuzenien kasuren baten hemen irudisak eskaintzea eta hona gerturatzen diren guztiei nolabait espektakulua edo sorraraztia edo erakustia edo bai, horixe. Lan asko egin. Eskerrik asko. Bueno, jarriko gara irrati batzuz bidez, komunikatzeko eta informazioa moteko, lasterketa zela duan, zoze paseta mandin bada, norbait jausten mandin bada, espero dugu ez eukitzea horren biharri, baina, bueno, por si acaso, hori. Zenbat lagun egon zareten lan dien? Bost bat elkartu geha. Eta leku diferentetan egon zarie? Bai, batzuk egongo di udalan, beste batzuk mugiduko die kotxian, kotxian edo beste bat doia gorrikan, eta hainbat puntotan. Zalkamia, gero balantzia eta egin beharko dugu. Bueno, zer lan ikusi gaur hemen? Bueno, on ikusten duzuen moduan, dana prestatzen ari gara, kamarak eta prestatzen ari gara, eider lankidea kamara ipini dago, seinaleak ikusten gabiltzartzen dian ala ez, eta egingo duguna da, hemen kamionetan dagoen pantalla erraldoian, etortzen dian irudisak eta botatzen jongoa, eta pantailan ikusiko da, eta beste puntotan hartzen dian irudiak hemen botako ditugu. I'm like a child looking off on the horizon. I'm like an ambulance that's turning on the sirens. Oh, I'm still alive. I'm like a soldier coming home for the first time. I dodged a bullet and I walked across the red line. Oh, I'm still alive. Am I bleeding? Am I bleeding from the storm? Just shine a light into the wreckage so far away, away. Cause I'm so... Unai, zuez intentzin daukezu, geratzea bezaiden o igotia purua gora? Zer, geratuko da. Estela igual batekin igual igoko gare gora hau, eta igual todoterreno bat txiko fijo bezaiden. Gure zuena. Ze horreaz ganixena nahi eta da, igual, sin más, bizitetiarren agar daukien dana lotuta eta
Igual denporaz gabiz, 11 erdiak arte lehena hortik ez da auto. Igual ingoena heldu, behitxu zelan daben hori gunia eta gero igoko gare goikora berdaukien dana lotuta eta gero berriro bajauko gare bezaidera. Bai, ze, hor lainua eta badu sartuta be konbeni da lotzia ondo horizonia. Jente asko geratu da etxian izena emunda zeukiena, gero ze intensiñero ze itxura hartu zezu, Ba, ontsa egonaz inskripzioetan eta ezauztio, geta bost bat hortzalo lan bakarri geratu dela emun barik. Gero barrekuentu hain bida, baina nik uste dut bastante ondo, Fanzan urtean 40 bat geratu zien korrik hain barik eta urten 25 inguru basazen bintzen. Importantia lasterketa momentuan bentzat ez deixela euririk egin, ez? Ba, hasiera konben igarrixa, ze holan korrikalarixa urteten da gauztora, gero ja karreran berotuta zoio zen enean, eurixa beia, osea, korrikalarixa ondo egiten da. Hasieria bai da, guztitxa urteten mazareia da, inkomodu modua, gero karreran ja bero zoiaz. Atzo ze itxura zauken mendixak? Atzo desente zauen, baina gaur ikuste dut lainua hauela sartuta eta markajia hori da, importantiena gaur hori da. Horizonia, Pesaidetik gora uixa udalaitzeraino horizonia da kritikua. Eta bueno, banderinak eta bastante oso gertu jarri gitxunez, lainua be espero gauen. Orduan, kontutan hartu duzu egualdi txarra hobeto marketako? Bai, normalian oso ondo marketan dugu ez dakitzu zein bihotzu, baina nik uste dut gaur dala proba hone ikusteko markaje hona, holako eguraldixaz. Atzo bibilitzen gora eta bera, zauen pinun bat o... Bai, beste leku batzutan pinu batzu da, azkan Bai. Zai inguruan eta Oindala... 3 aste? Bai, hilebeteko... Domeka horretan. Bai, pasada bat izen zan, Bai. Da ordutik da ze baso pista asko... Zerraute, bai. Eta lasterketako zirkuitu gabe, pinuren bat bazauen atraesan da, bueno, salto indikadore. Hau ez tala, arrasate udala hitz. Dakarra da, ikusentzuleok, Dakarra! Gotza, apur bat badu baina, normala da ez? Bolako kotxe batekin baleik, Ederto goi ez? Kubiertako kizke da. Monumentu da. Hemen frantien taldezt. Hemen bertan? Aurrera txuek taldezt. Hemen txuek. At home, drawing pictures of mountain tops with him on top. Lemon yellow sun, arms raising and beat, and the dead lay in pools of maroon below. Daddy didn't give attention. Y es el tercer año y bueno, nos ha gustado y arrastramos a amigos y vecinos a que colaboren con ello. O sea, organizáis un poquito, os encargáis del avituallamiento de Besaide. Sí, más o menos es esta zona. Es una zona que a Joseba le gustaba bastante, ¿verdad? Y bueno, tenemos el fondo de Delais y demás y es una zona que nos ha gustado siempre. Bueno, Joseba yo creo que nosotros lo manejamos todos los días, ¿verdad? Que sus amigos participan en ellos, pues eso nos honra. Panorama eskasa hauko gaur, baina bueno, behintzat, esperantza purba bauko baltetako, ez dakiko ze pasautea, baina bueno. Zemio zue ikusi errepasau apur bat da markajia hemengua errepasau nik, eta gero igokot potzurutza, ortofonia zelan dauen, eta gauza gutxi gaixa, hemen bastante lotuta da, gauzia, dauki oso adelanteuta dara ikustentan moruan, eta gaixe matori. Horre daukurtze bat eta horre bota bio zintxasati bat, eta gero itxurriraino zehan be onuzko dan ez da gero aruzko, han be zehaztun bio. Eta gero han jarriko antolakuntzako bat edo bestela voluntarixo bat ikusteko jendeana onuntza datorrela. Gau konfundiruteko erresa da, diban hori ondo lotu bida, bai.
zenbat lagun gaur ibilbide guztian Ba, laguntzen ibilbidean 60 pertsona erraz. Hori gurutzietan eta holan kalkuletan dugu, gero igual mendixan eta gehiago ba, igual ikusten eta laguntzen ba zehose gertatzen bada. Udalaitzen egon biordienak ez dauki goize da. Gaur giro eskasa auki. Pena gaixen emeto izkuna horre dira, atorren rotien diban aldatu inmiko. Dena dela ezinbestekoa jente horren laguntzia, olako lasterketa baten atzian zenbat lagunen lana dauen. Olako lasterketa bat ezingo zen antolatu, jendia espada bolketan egunian, gaurko girua zetortia, guretako ezinbestekoa. Zuendako gaur ez da giro oso ona, iristeko lan be... Batez be, kamarak, ez? Azkenean zuen lana be... bigarriko da, gaur. Kamarekin ibili oso kontuz, ez da izien guzti. Eta... bai, olako mendi lasterketa bat egualdi honakin grabau, edo egualdi txarrakin, ez dago zer ikusirik. Iopa! Animo, animo, nahiko lan zutik fateko. Venga! Arkel, gaur, lehena ordu eta erdixan bezai den gutxi gora bera. Ba, nik uste bai ez, beste urte batutan hortik ibili eta gero aurten zirkuitu apur bat aldatu da, baina aurrian dabitzen jentiantzat denpora inguruak igualak izango dira. Azkenian igual desnibela gehiago dau, baina gero eurabe jeitsi askarritzen die eta igoten be ondo doiaz. Bai igarriko dabiela, atzerau karrera erditxik, atzerau dabitzen da bai igual denbora gehiago bieko dabiela, azkenian gogortasuna dauk. Baina aurrekuak nik uste dut ezet. Lasterketako rekorra dauko goinik? Imanol goini dauko bat 48, bat 49, lehenengoko urtia. Eta gero fanzan urtean aritzegeak, ja hemen besaidetik udalara be bueltan ja tramo bat aldatu egin zen. Eta bueno, hor beha apur bat gora bigotzeza, baina Imanol dauko rekorra. Bai, nik oin igual todoterrenua zurbildu apur bat gora, berzelan dauen asuntua, eta hemen denpora zondo gabi. Hau berrexagoa da, ze hona hemen ez da esportze handiri. Etorri todoterrenuan, oin behigo todoterrenuan, azkenian. Izerdirekin barik etxera. Bustitxa baina izerdirekin barik. Zela doi egoiza, mutilak? Igual ditxarra. Baina bueno, ondo. Egon da arazo jo dauketzu informazioak ero... Bueno, nire akidala ez. Inartutakorik eta lakorik ez? Ez, bueno, golpiak eta ikusten duzu danak zikina, erropa zikina, baina ez. Animo, venga. Venga, Vergara, venga. Venga, bat, bi. Venga, ánimo, ya está ya. Venga. Iker, gentiak hemen ja emunda gonena, Bai, beste batupe. Ja, txapateko bat. Goiz dena, otzo pasetan edo zer? Bai. Zein jozue? Zein jo, udaran egon gara eta oin dure gara ona, lehenak pasa horriko men egoteko, hemen gurutzien egon gara eta azteizien Billionaire Foundation da animetan. Ara azkenan pasatzen da... Osea, que eskua botaten zabitze antolatzaileei. Bai, bide da, Dudo. Zer, zela goi, ez? Ondo. Bai? Oso gustora disfrutetan, mordo bat.
Martxa honien? Bai. Lur, bai. Oso ondo. Aurpegi honak izo eze. Bai, ondo goiaz. Leko libre oso ona. Ritmoa jarten? Tope. Egon da maiketako ero, zer? Ke ba. Hone galdetu. Ke ba. Ez da hona maiketako, ikamen fin. Ez da egon, hemen txe. Formal, hemen. Eskertu dutu baton batek hemen itxesabitzien lana, mendila azterkariren batek. Bai, bastantek. Eskartengo da hori, ez? Hori, karo. Izdan hemen lanien Karo, hori da. Bustin gara asko ero. Ba, bueno. Umeldu bai. Ba, inja, urisa burua, baina, bueno, garra ibaz. Zer da doia goiza? Bueno, oinarte, geixenen ja dota, neko lasai. Ba, etzan eguna gaurre, mendixan... Ez da egunik aproposena, baina ikusten denez, gentia gainak eruta hobeto gertatuta dortzen dela, eta oso ondo. Horren beste salbiste honak lan gutxi okido zue? Oso gutxi. Dagoenik gondiran dako, neko gutxi. Daulakotan, gaur adibidez zenbat lagun etorri zarete lanera? Gaur gaude 14 lagun. 14 lagun? 14 lagun, bai. Danak todoternuekin eta... Ez, gaude plazan dako jarritxa karpa bat, txiki bat, ja bukaerako. Eta gorreko ordinan zier gaude, bi Land Rover da bi ambulantzia. Zuretzako ezer errukidatu bat urtaro bakarra da hemen neguaren geruza guztiak ilunpetan puskabiltzen argia erretzen denean merkezurrean lortzeko Oye, ondo. Venga. Bueno, ikusten duzu, goiaz, bezaetik udalara poliki aurrera, lasterkari xapeño polikitxu hau, baina badoiaz denak elmugara bidian, aspaldi elmugatuko ziren batzuk, beste batzuk honezkero azken batzuk geratzen diez udalatik pasatzeko, ia antolatzaileekin egoterik daukagun. Ba, ni egona justo goitxira bukaeran hor, eta gisa zauen komplikadillo hor. Baina, bueno, apro laguntzen dagoen gara eta bintzat baten bat, egon da bi urritun bat edo, baina zan dago jarraituko zegoela bezegiraino, eta gero baten batek asaskala ero, baina bestela ez dagoen arazorik. Gisa esan nahiko suerte ez? Bai, ondo jandok, azkenian... Igual ditxarrakin be Montraitzek neurri zemun dago. Bai, uste gu baiet, ez? Jende pila bat, egon da... Girua gonda ba, giro politxa gonda. Manu, udalaitzetik jaitxesari, zer moduz udalaitzen, zein da induzuen lana? Ba, bueno, goizean goiz, igo gara eta danon artean portea egin dugu habitamentua eta gero ja egon da banatuen gara. Leku kritikuetan eta pixka apoia muteko korredoriei da hori da dana. Zein duzu, giro eskasa ingo zauen? Bai. Momenturo, lainua sartzen zen, zaparratxon bat eta isia eta bueno, baina ba. Pixu asko igo duzu motxilatan, eratekoa, jatekoak, abitoia dento bat angoixan, monta ben bida? Bai, batez belikidua, gero gelak eta gutxera jendia bida bena, ez? Zenbat lagun juntos ari egoixen lagunketako? Lagunketako, igoko gintzen batera, 20 batero, baina gero banaka batzuk eta jendia hor espontanuak eta igo dizenak pegondu eskua bota gabi eta, dana eskertu da. Oso ondo, segi lanien, ez dala asko geraketan. Zela doi egoiza? Erto. Bai? Primean, disfrutetan. Portadi ez lasterkarixak? Bai, oso ondo. Martxa honien zoi eze? Bai, martxa politxan. Ondo, gustora. Ba, horri neskak azkenak be, fenomeno. Oso ondo, edorte.
Aitorre lagundu oskala pilo bat. Markele gazbakia, biso disfrutetan eta gozada. Gaurko irabazlea bera da. Gordetxeko moduko argazkixe. Bueno, esperantzi banuken. Genian egualdixa portau da, rekorri oso politxa da. Karreria politxa, gaurten igual politxaua. Oso gogorra. Pulsazioak ezin bajatu goraka. Akiera poliki azinak. Regula binka, gero regula xatia edadi badaukago eta... Bueno. Bai, jauzteko arrisku asko. Apur bat egurra munezkio, ba, oia handi bera, Baina honik horrez disfruta de gehien. Ez nahuen espera inbeste jende gotia eguralde honekin, da... Guk meritua daku, baina European geldixian usteot gehiago. Lokatu eta baso, baina disfrutot eta oso gustora. Kriston jende pila zeon. Gentia portau da, herriko gentia. Gero usta emakume gaizadaro, sako beto. Atziko amarratutzen mungo, porque beti la vida margentxu bat hobetzen. Amar bat. Bai, bueno, izazan hori postekua da, amarrekua zaila da, hori ja izango zen dana ondo gotia, eta beti nik uste dut hobetzeko gauzak egoten diala, baina bai, posik gauz eta gentia uste dut lasterketa hau ja ikusten dabe Euskal Herri mailan ja egutegian sartzeko modukua, ez?